Arratsaldeon, hau da laugarren eta azken urtea niretzat, zuen aurrean hitz egingo dudana, FAPAeko presidente gisa. Ez dakit nola egiten den. Bueno, balantzea egiteko unea da. Eta baita ere FAPAeren etorkizuna hitz egiteko unea. Horretarako pudore pixkatekin kontatuko dizkizuet bizi izan ditudan historia batzuk azken urteetan. Esan beharra daukat, oso une onak bizi izan ditudala urte hauetan eta balantzea nik uste dut pena merezi izan dula. Baina FAPAE bizirik irauntea nahi dut. Ze nire nahirik handiena da FAPAE izatea solaskide. Hau da, zinema gustatzen zaien guztien solaskide, telebista gustatzen zaien guztien solaskide. Eta zinematik bizi nahi dutenak eta telebistatik ere bai. Zinemarekin eta telebistarekin. Baina zinea, telebista, ez da bakarrik emaitzen kontua ematea. Nik esango nuke zerbait gehiago dela. Adierazpidea da, kultura da, identitatea da. Norbaitek esan zuen eman apoio puntu bat eta mundua altxako dut. Nik esango dut emaidazu hizkuntza bat, emaizkidazu historio batzuk, kontakizun batzuk eta mundu bat eraikiko dugu, kultura bat eraikiko dugu. FAPAen egon da 4 urte, egon ondoren galdera asko egiten ditut eta airera botatzen ditut erantzunen bila. Batzuk dira galdera pertsonalak, beste batzuk profesionalak, baina erantzunak behar ditut, bai niretzat eta bai abisatzeko ze gauza gertatu dian. Eta konportamentu arraroak erakusten dituztenak etorkizunari begira, konfederazioak beharrezkoa da konpontzea. Laugarren urtea da, eta banoa, eta esango dut ze lortu dugun denok elkarrekin. Lehenik eta behin, FAPAE askoz ere ezain garestia, arinagoa lortu dugu, malguago bat. Zuek gogoratuko zarete, iritsi bezain pronto, 2014ko urtarrilean. Aurkitu nuen berregituratze bat nire zaizegoena. FAPAeko aurrekontuak onartzeko zeuden eta ez zeuden behar aina diru-sarrerarik haiek estaltzeko. Egeda, FAPAeko finantzatzaile handia zuek dakizuen bezala, eskatu egin zidan berregituratze bat egin ezan. Eta posible zen bakarrik langile talde bat kalera botataz, eta gainera kalte ordainak eskatzen zituenak, bere aurre kontratuan aurrekusten zirenak. Baina hori, inposatu zitzaidaten idazkaritza orokor bat. Gertatzen den bezala, kasu hauetan iritzi asko egon ziren. Nik 3 presidenteei galdetu nien zer pentsatzen zuten langileen berregituratzeari buruz. Presidente batek esan zian ez zela inondik inonara egin behar, beste batek egin ezela egokien iruditzen zitzaidena, eta beste batek zer ezain egoen egiteko. Azken hori, gogorrena langileekin izan zen, altxatzen lehenengoa esateko, edo arpegiratzeko zergatikan bota genituen pertsonak. Bakarrik utzi ninduten, buelta eman genion egiturari buelta, eta horri esker FAPAE arinagoa izan da, krisi garaian ere errazago
kudeatzen. 4 años después, eso sí, se me sigue 3 recriminando. urte geroago arpegiratu egiten zait berregituratze hori. He constatado las 100 caras que Egiaztatu tienen algunas dut personas. pertsona batzuk 100 arpegi ere izatera iristen direla, eta nire buruare galdetu dio zergatik. Los que más nos han criticado Zergatik gehien kritikatu gaituztenak, son los que menos zergatik dira autocrítica kritika gutxien egiten dugunak. Durante estos 4 años, 4 urte hauetan, gracias a la reestructuración que berrei egin genuen berregituratze horri esker, les diré que se han esango reducido dizuet murriztu un egin 40% dela los gastos 40%an de gastuak, personal. langile gastuak. Los gastos corrientes entre Gastu un 25 korronteak y un 25, 30%. 30 gutxitu dira. Se han mantenido las Mantendu actividades y en dira, algunos casos jarduerak eta kasu aumentando batzuetan el nivel handitu de servicio eginda a los zerbitzu socios maila y la presencia de la entidad eta baita tanto ere nacional como erakundearen internacional, aun cuando el presupuesto papera de las ayudas naiz eta públicas aurrekontua disminuyó relativamente. gutxitu egin zen pixka batean. Se han explorado nuevas formas de financiación Esploratu dira finantzaketa bide berriak, implementadas en un plan de negocio negozio integral baten barruan 2017-2021 2017-2021 que permiten que la estructura eta de horri FAPAE se esker mantenga y FAPAeko pueda egitura generar un mantentzen da balance eta entre sus balantze bat costes sortzen du bere kostuen y artean hacer frente a eta algunas aurre deudas egin ahal heredadas. izan diezaioke eredatutako zor batzuei. Baina gehiago dago, zuek ez duzue zertan jakin. Pero gracias Baina al acuerdo que hicimos entre akordio bat egin genuen FAPAE eta EGEDaren artean eta horri esker FAPAeko ezein bazkidek ez du kuotarik ordaintzen. es decir, Hau da, un periodista que está en la asociación periodista de la bat prensa de Madrid Madrilgo prentsa elkartean dagoena 50 euro ordaintzen ditu mensual. kuota Tiene hilabeteko derecho kuota a gisa toda una serie de cosas. eta hainbat gauzetarako Los, eskubidea du. productores FAPAen que son miembros de FAPAE ekoizleak pagan bazkide un direnak euro ez dute euro bat pagatzen FAPAen eta zerbitzu guztiak dituzte eskura. FAPAE comenzó FAPAE hace 25 hasi años, zen lanean duela 25 urte, en 1991, y desde entonces eta se ocupa arrezkero de la representación ordezkari de la lanak defensa de egiten los ditu intereses profesionales y empresariales del sector de la producción produkzio, ikusentzunezko produkzioaren interes profesionalak babesten ditu. Pertsona eta erakunde publiko pribatuen aurrean egiten du ordezkaritza hori eta bereziki administrazioaren aurrean. Defenditzen ditugu ikusentzunezko ekoizleen lana, EGEDan ere bai, baita ere anistasun kulturaleko elkartean, SGRen ere bai, Mediades patronatuaren fundazioa, Madrilgo ikusentzunezko klusterran, FIAPen ere bai, Iberoamerikar fundazioan eta EPAan ere bai, ekoizle Europarren aliantzaren barruan. Baina oroin gogora ekartzen ari gara ze lorpen izan ditugun. Gogoratu behar dugun, iritsita berehala, gobernuak aurreikusia zuela 40 milioi ez ordaintzea ekoizlei. Ekoizle batek esaten dute, esan zidan, edo ordaindu edo itxik behar dut. FAPAE, eta ni buru nintzela, eta oso harro nagorrekin, Jose Antonio Zelezekin, AEZ-ko presidente gisa, eta Jose Portela, FAPAeko lehendakari orde gisa, lortu genuen ministroaren gandik dena negoziatzea eta aurreikusitako zenbatekoak ordaintzea. Zifra osoa aldendu egiten zen guk egindako, industriak egindako eskakizunetik. Baina azkenean dena ordaindu zen eta ezein produktorek ez zuen ateak itxi behar izan. Eta batez ere, tradizio bat ekin genion eta orain ere jarraitzen du eta espero dut datorren urtean ere jarretuko duela. Hau da, lortu dugun segurtasun juridiko handiagoa izatea,
Gogoratuko duzue, garaiura, non elkartu egiten ginen, batzorde mistoan, eta ematen zuen ura etzela inoiz bukatzen. Eta definitu behar genuen, finantzaketa eredu berria, zineman, ikusentzunezkoan. Gogoratzen naiz, mai bat nik sinesten ez duena, ordezkariak zeuden gobernuko presidentzatetik, kultura eta hezkuntza ministeriokoak, kultura idazkaritzatik, industria ministerioko ordezkariak zeuden, energia, ekonomia eta lehiakortasun ministeriotik, haziendatik, ogasunetik ere bai. Eta gure aldetik, ekoizleak, erakusleak geunden, banatzaileak, telebista publikoak, telebista pribatuak, eta nahi genuen lau arlo nagusitan lan egin, azpibatzordeetan, zerga pizgarrietan, laguntza zuzenetan, negozio eredu berrietan, eta zinemaren inbertsioan telebistan aldetik. Ondo edo gaizki, lortu genuen hori guztia egitea. Son las normativa que está vigente. Hau da, indarrean dagoen normatiba. Los productores ya no deben ni ekoizleek jadanik ezin dute sarrerarik erosi. Sistema objektiboagoa da. Egia da, puntu beltzak badaudela, eta identifikatuak konpondu behar ditugunak. Edikak gu bezain ondo ezagutzen ditu eta konpondu beharrak dira daude. Baina lau urte hauetan gauzak gehiago egin ditugu. Lortu dugu produkzio kosteak onartzeko, errekonozitzeko araudiak, laguntzen emakinak egiteko orduan, baita ere ikusle zenbatzeko sistemak, IKA ere bai, baita ere zerga pizgarrien hobetzea, kopia pribatua, jabego intelektualaren legea, hizkuntza espainola ez den beste hizkuntza batean eginda, eta ez nahizko ofizialezari. Zerrenda luzeago egin genezake. Nik ere, orain, Raimon Masloren ikusten dudenez, nahi nuke ere bai, esan FAPAN ez duen elkarteek parte hartu dutela, esate baterako proa, non lortu genuen erraz asko mai batea joatea oso postura komun batzuekin, eta defenditza haiek posizio hauek. Hicimos la última plantilla del nuevo modelo de presupuesto. Ikusitzunezko aurrekontuaren azken plantilla egin genuen, naiz eta Herkulesen lanaz inoiz ez genuen lortzen istea. Eta gero beste ministerioak ere egon gara industriarekin, edukien sailekin, 105 gaiarekin, saiatu gara eta lortu ditugu hainbat gauza egitea. Baina gustatuko litzaidake justua izateko gauza bat eranztea. Gertatu den zerbait azken garai hauetan. Hau da, FAPAeri esker, bere idazkari nagusiari esker, tenemos sentencia del Tribunal Constitucional sobre el 5% epai bat beharrezko inbertsioari buruzko 1,5%ari buruz, auzitegi konstituzionalarena. Eta hori oso importantea da, azkenean entzun diezaiokogu Paolo Basileri esanez, baina ez 1,5%aren inguruan. Eta paralelo, izan bertzuen bezala, lan egin dugu kate publikoekin, noski, bakeak egin ditugu kate pribatuekin, eta bere patronalarekin, beste modu baten ezin zuen bezala. Baita ere solaskideak izan gera zemetenekin, hainbat arazo konpondu ditugu, zete baterako AIS-arekin, eta bateko gauza ban eri oso importante erutzen zaidana, eta oso arro nago horretaz, da lortu dugula batasun bat sortzea.
en el entorno de la cultura kultura, audiovisual ikusentzunezko española, kultura espainiolaren inguruan. donde hasta hace Non, poco tiempo orain dela gutxi arte, se tiraban del moño la derecha, la mokoka izquierda, ibiltzen zen, el ezkerra, centro. eskuina, Cuando unos zentroa, decían una cosa, batzuek los otros zerbait decían esaten la zutenean, contraria. beste batzuk kontrakoa esaten zuten. Hoy hay un terreno Gaur común lur en donde ya komun no badago, se zoru komun discuten badago, determinados non ez principios diren printzipio batzuk ja y en cambio se eztabaidatzen. buscan Eta soluciones baina comunes. soluzio komunak bilatu egiten dira. Ahí está la bajada del IVA, Hor dugu ibaren jetxiera, gracias a la actitud del PP, PPren de jarrerari Ciudadanos, buruz, Ciudadanosi del PSOE, de esker, Podemos, Podemos, de muchos PSOE más. eta beste askoren jarrerari esker. había una invitación Hor, gonbidapen bat para que el zegoen, presidente de FAPAE FAPAeko acudiera al presidentea Congreso de los kongresura Diputados juteko, para exponer los problemas de la esposatzeko ze industria arazo dituen audiovisual. ikusentzunezko Los había industriak. invitado el PP Pepe gonbidatu zituen, otros grupos eta baita ere políticos. beste talde politiko Y también batzuk ere. por vez primera Eta lehen aldiz se ere había bai, cursado una invitación gonbidapen bat egin zitzaion, Espainiako ekoizle guztiei ezagutu zezaten diputatuen kongresua, y discutir sobre la situación eta de los productores egoerari audiovisuales. buruz Era una invitación de eztabaidatzeko. la responsable de la comisión Hau da, por parte del PP en la Comisión de Cultura del Congreso, kultura batzordearen María José zeregina García zen Pelayo, Maria Jose Pelayo, que no se llegó a eta realizar etzen por egin motivos variopintos. hainbat arrazoirengatik. Hace 4 años FAPAE Duela había lau decidido urte, acabar FAPAek erabaki con un área zuen importante que es arlo importante la batekin bukatzea, hau da, internacionalización. internalizazioa. Revertimos las iniciativas, Atzeraka egin Volvimos a la genuen, FIAP, ekimenetan, FIAP y fera además de itzuli un modo ginen, activo, eta gainera modu aktibo y batean. del mismo modo Eta que no se puede entender la Unión ezin Europea bada sin ulertu España, Espainiari yo gabe creo que no se puede Europar entender batasuna, la modu FIAP berean ezin da ulertu sin FIAP-a, FAPAeri gabe. y sin el FIPCA, Eta y sin FIPKari también, gabe, además, eta gainera en el FIPCA también FIPKan teníamos que ere, estar, es han decir, egon behar un genuen. pie Hau da, en Europa, oin en bat la Unión Europea, Europan y otro pie eta en bestea América Latina. Amerika Latinoan. Hemos dado soportes Eta a los grandes mercados de todo el mundo mundu para que osoko fuesen los merkatuari productores españoles euskarri a eman vender y a diogu, comprar. ekoizle espainiarrak Y hemos saltzeko puesto en eta pie erostera los juteko, mercados de Málaga, eta oina jarri dugu Malagako heredera del merkatuetan, mercado de Madrid Madrilgo y merkatuaren del mercado de oinordekoa televisión eta de telebistaren Sevilla. merkatua Sevillan. Pero no voy a seguir Baina la lista, no les ez voy a dut aburrir más, zerrendarekin ya llevo jarraituko, bastante rato. ze denbora luzea da maramatorretan. Pero también Eta quería explicar gero lo que no he azal nezake conseguido. ere bai zer ez dudan lortu. No hemos conseguido Ez dugu lortu más dinero para diru incrementar gehiago los presupuestos aurrekontuak del ICA. handitzeko, ikaren aurrekontuak Vamos a ver, handitzeko. esta Ikusiko mañana estaba dugu, hablando con gargoizean el hitz director egin del dut ICA ikako para resolver el zuzendariarekin, problema que tiene encima de arazoa, la mesa para el mai gainean duen 2018. arazoa konpontzeko 2018 urterako. Y hay una cosa que siento Eta bai da gauza bat, realmente, que es haber benetan aumentado sentitzen la dudana, paz social da bake soziala handitu dentro de dudala FAPAE. FAPAeren barruan. el odio, el rencor, Gorrotoa, Las intrigas, arrengura, las imposiciones. intrigak, inposizioak, me las he encontrado aurkitu en ditut, muchos momentos, he une vivido askotan, conspiraciones. konspirazioak ere bizi izan ditut, Una secretaria general idazkaritza con orokor quien bat, intenté hacer equipo fue zeinarekin saiatu uno de los nintzen problemas. ekipoa egiten izan zen arazoetako Ella bat, no se debía a su presidente, ura sino a sus etzion amigos zor y bere a sus lana clientes. presidenteri, baizik eta bere lagunetan Cuando bezeroei. decidió irse Eta de erabaki FAPAE, zuenean FAPAeti puso de joatea, manifiesto claramente agerian jarri zuen lo que argi sucede eta garbi, en FAPAE. zer gertatzen den FAPAen. Se lo explicaré porque voy a quemar Esplikatuko mis dizuet labios, ze pero no nire todas ontziak algunas erreko ditut, baina ez te voy a guztiak guardar. baten bat gorde egingo dut. El pasado 31 de mayo Joan den maiatzaren teníamos 31an junta. batzordea Venía genuen. precocinada por la Eta oposición, oposizioak como en sukaldatua muchas otras zegoen ocasiones. beste hainbatetan bezala. El veneno Eta desbordó pozoia el vaso edalontzitik hasta que uno de atera mis zen, opositores, eta nire nada aurkakoren de bat, leal oposición, etzen inondik otros inola ere países, oposizio lehiala beste herrialde batzuetan bezala, tomó la palabra hitz hartu zuen,
eta literalki esan zidan alde egiteko, sobran egoela. Niri ez zitzaidan ideia ona iruditu, eta literalki esan nion, hitzez esan nion, ez nuela alde egiteko asmorik, eta hauteskundeak hurbil zeudela. Jaun horrek mehatxatu egin ninduen. A tal efecto habían añadido una cláusula en los klausula bat erantsia zuten, estatutuetan presidenteri zegokienez, presidenten erremozionatu ziteke. Hau da, hori da zentsura mozioaren bertsio argentinar bat. Eta egina zuten, eta astu zitzaien esatea nola egin operatibo remozio hori. Eta une horretan, Zinema Akademian egin zen, batzordean beti bezala, gogoratu nintzen Suárez eta Gutierrez Melladoren irudi hortaz. Diputatuen kongresuan del teniente coronel Tejero, teniente koronela sartu ondoren. Sentitu nintzen humilatua, sentitu nintzen txistua bota zidatela, baina hori etzen ezer nire kidek batzorde horretekan bizi zutena baino lehen eta ondoren bizi izan zutena. Papelak galdu zituzten, justifikatzeko beren helburua, hau da boterea eskuratzea. Behar bada, asumitu behar izan nuen batzordearen idazkari nagusiak santzianak, 4 urte lehenago santzian Ramon, ez zaituzte maite. Ez batzordeko ekoizle guztiak ez zuten gauza bera pentsatzen. Sentitu nuen ekoizle batzuen, antzuden ekoizleen parte baten adizkidetasuna lortza sentitzen baitzuten, bizi zutena ikusita. Fapako estatutuak surrealistak dira, esate baterako lehendakari ordea ez da hautatzen, ez da ere taldean aurkezten presidentearekin batera, bere eginkizuna gainera da presidentea kontrolatzea, ez laguntzea edo elkarrekin egitea, baizik eta presidentea kontrolatzea. Azken lehendakari ordea, zeinearen gehiagizko agintaldia lauzen, 6 zeramatzan, ez zegoen hauteskunderik aurreikusia, ez Fapaeko artxibategian, ez zegoen inolako aktarik haren aukeraketari buruz. Jakin bazekiten hautatu zutela, baina ez Turkiar antzera edo botazioz. Beraz, ez beti, salbuespen batzuk kenduta, non hauteskundeak egon ziren, Fapaen gustatzen zitzaien formuletako bat ez beti berriro esango du. Zen, aurreko gauean eseri, maika mila batean eta erabaki zeinek izango zen lehendakaria. Batzorde horretan, joan behar izan egun hartan, alde egituko esan zidan egun horretan, pertsona ilustratu horrek esan zidan, ez zituztela hauteskundeak egindu, hauteskundeak jendea zatitzen zuelako, elkarren kontra jartzen zutelako, eta beraiek erabakiko zutela nor esertzen zen nire postuan presidente gisa. A día de hoy, desde el 31 de mayo a hoy, maiatzaren 31 gaur arte, irailera arte, ez zuten bere helburua lortu. Esan beharra daukat, hauteskundeak deituak daude, hauteskunde batzorde badago, egutegi badago, nik nire hitza bete nuen, eta demokraziaren oinarriarekin, hau da botoa ematea. Niri etzaizkit gezurra gustatzen, eskanbila gustatzen, batez ere norbait desprestigiatu nahi baldin bada, niri gezurro jedana kontatu dizkiate. Estamos, y eso todos ustedes lo saben, zue guztiok badakizue, en una época de transparencia. Gardentasun garai batean gaude. Vivimos en la Bizi transparencia. gara Yo gardentasunean. añadiría, Eta nik gracias a erantziko Dios. nuke Jainkoari esker.
Hay un eslogan magnífico Badago del eslogan Washington Post que me ha venido a la bikain bat cabeza cuando Washington escribía Postena idazten ari estas nintzenean, líneas. lerroak idazten ari nintzenean. El eslogan dice, Hau la da, esloganek democracia esaten du, demokrazia acaba en la oscuridad. iluntasunean amaitzen da. Y yo Eta ni quiero para FAPAE FAPAentzat nahi dut luz, argia, taquígrafos takigrafoak y sobre todo eta batez ere decisiones comunes. erabaki komunak. He sido conminado, por supuesto, para que me Noski, vaya. eskatu egin diate Lo han alde hecho egiteko. a las buenas. Egin dute txarrean Te recomiendo que te eta honean vayas. gomendatzen dizut alde Y a las egiteko. malas. Eta txarrean ere bai. Nos cortaron la financiación. Finantzak por eta ejemplo. kendu ziguten, esate El baterako, pasado mes de agosto, 3 joan den personas de abuztuan, FAPAE FAPAeko 3 pertsona, lo pasamos en el centro comercial más feo que hay en Madrid. Madrilen dagoen zentro komerzial Zoco de itxusienean, Pozuelo, los que lo Pozueloko zokoan, ezagutzen A la duzuela, puerta de una entidad bancaria, banku baten atarian, porque quien se había comprometido Ze, a financiarnos gu nos cortó el finantzatzeko suministro konpromisoa del eman dinero zuena diru iturria moztu y no zigun. teníamos dinero para Eta pagar ez las nóminas genuen ni de dirurik julio ni de agosto. nominak ordaintzeko. Ez uztailean, ez abuztuan. Ahora Orain, he de decir, y esan casi ya beharra termino, daukat, eta bukatuko dut, que es posible que no haya elecciones, seguruenez ez pero dira por ausencia de contrincantes. lehiakitarik egongo, hauteskundeek Simplemente egongo los lehiakiderik ez enemigos dagoelako. Etxaiek alde egiten dute. Prefieren, pienso, Nahiago dute, deduzco, que edo prefieren ondorioz matar ateratzen dut, FAPAE nahiago dutela antes que presentarse a unas FAPAE elecciones. hil hauteskunde batera aurkeztu baino. Parece que no quieren que todo lo Ematen que du, se ha ez conseguido dutela en nahi, 25 años 25 tenga urtean lortu continuidad. denak jarraitasuna izan dezan. Y también parece que no quieran que se sepa algo. Eta ematen du, ez dutela ezer jakitea nahi. Del mismo modo que creo Eta era berean, uste dut, que en Cataluña Katalunian, esta es la hora del hau diálogo. izan da elkarrizketaren garaia, En FAPAE también FAPAen lo es. ere horrela da. Diálogo. Elkarrizketa, diálogo, elkarrizketa, diálogo. elkarrizketa. Diálogo sí, Elkarrizketa bai, pero baina eliminando los intereses interesak alde batera utziz. que han existido. Orain arte egon diren interesak eliminatuz. Los miembros de la Junta de FAPAE, señores, FAPAeko señoras, batzordeko no tienen por qué tener kideak, jaun ningún andreak, ez dute privilegio zertan privilegio bat sobre izan los productores a los que ekoizleen gainean. representan y Beraiek que no ordezkatzen están dituzten sentados en la Junta. ekoizleen gainean eta batzordean eseritak ez He de dautenak. decir que algunos de Esan mis beharra daukat, opositores nire aurkarietako batzuk de la aprobetxatu situación egin dira y lo egoeraz siguen eta intentando. oraindik ere Estos saiatzen dira. opositores no es que sean opositores Aurkari nuevos, horiek ez dira ni- aurkari berriak. El anterior presidente Aurreko Pedro Pérez me presidenteak dijo Pedro Pérezek que esan eran zidan, los mismos que a él le daban la tabarra. berari lata ematen zuten berbera zirela. Ahora es cuando he entendido Orain ulertu dut la imposición de una zer Secretaría dan General, idazkari nagusi baten una persona que inposizioa. trabajaba más para Pertsona unos horrek gehiago lan productores que para egiten zuen otros, ekoizle batzuentzat, beste una persona que batzuentzat hacía baino. más favores a unos Pertsona horrek que a favore otros. gehiago egiten zizkien batzuei, beste batzuei baino. Yo me pregunto si Nik nire se le buruari puede galdetzen llamar diot, corrupción. ea horri ustelkeria dei diezaiokagun. Y también digo que Eta nuestros esaten dut gure mayores, adinekoak, los referentes morales que gure tenemos en la erreferente industria, moralak, industrian ditugunak, no deberían ez permitirlo. luketen hori baimendu behar. Quiero terminar una cosa que a mí me Amaitu parece muy nahi dut, gauza importante. oso importante bat esaten nire iritziz. La economía, como todos Ekonomia, ustedes saben, no denok es una dakizuen ciencia bezala, exacta. ez da zientzia exacto La bat. economía tal como funciona Ekonomiak funtzionatzen duen bezala, es la ciencia que privilegia a privilegiatu los egiten ditu privilegiados privilegiatuak. y hunde Eta ondoratu además, egiten a los que ya están ditu hundidos. gainera ondoratuak daudenak. la normativa vigente y esto Indarrean es lo que dagoen hablábamos araudia, cuando decía, eta horri sabemos buruz hitz cuáles egin son dut los esan puntos dugunean, negros, badakigula y el zeintzu ICA diren lo puntu sabe y beltzak, tenemos que eta arreglarlo. ikak daki eta konpondu behar dugu. Privilegia a los privilegiados. Privilegiatu egiten ditu privilegiatuak.
Algunos pueden rodar hasta 3 películas al año. 3 film egin ditzakete urtean. Y no permite que otros Eta ez dute levanten la usten cabeza. besteak bururik ere ez De ahí zartxatzea. los desequilibrios Hortik crecientes. datoz, gero eta desoreka handiagoak. Yo les digo que a Nik esan nahi todos, dizuet, sobre todo a los poderosos, batez ere que los boteretsuei, hay en eta la egon badaude industria, industrian. que lo importante no es únicamente Importanteena su cuenta ez de da resultados, emaitza kontua, sino la igualdad de baizik eta oportunidades. aukera berdintasuna. Tenemos un problema planteado, Arazo bat dugu y es que planteatuta, unos hau trabajan da, mucho, batzuk asko otros lan egiten no dute, trabajan. eta beste batzuk ez dute lanik egiten. Tenemos que conseguir Eta lortu behar dugu reequilibrar berorekatzea balantza hori. Hago un llamamiento Dei bat egin nahi dut, zuen bitartez, del cine, zinemako profesional sector de la guztiei, producción o no. ekoizpenaren sektorekoak izan edo ez. Hay una voluntad Borondate de bat cerrar Fapae. badago Fapa izteko. No lo permitan. Etzazuela utzi. La industria necesita Industriak una behar du interlocución. solaskidetza bat. Necesitamos que la Industrian behar industria, los dugu diferentes sectores sektore lleguen guztiek a acuerdos. akordioetara iristea. No permitan que nadie Ez utzi manipule inori los movimientos manipulatzen industriales industria mugimenduak. y que los Eta presidentes presidenteak, de las asociaciones de elkartetako toda presidenteak España, Espainia osoan, cuando tengan que enfrentarse aurre a sus egin behar socios, diotenean beren les bazkidei, miren cara a cara aurpegira a los begiratzeko ojos, begietara y les digan eta por qué esateko se alinean zergatik con unos lerrokatzen y no diren con batzuekin eta ez beste que lo batzuekin. discutan en Eztabaidatu sus dezatela juntas bere territoriales. lurralde batzordetan. No, por favor, no más cenas, Ez no más mesedez, ez conspiraciones, afari gehiago, ez no konspirazio más gehiago, intrigas, ez intriga gehiago. en donde solo se Non oyen a los mismos, Betikoak pero no entzuten a los diren, otros. baina ez besteak. Antes, y ahora ya termino, Lehen, eta ja bukatzen yo, dut, como es la última ni intervención azken mía, parte hartzea sí, dudanez, así que tienen que hacer bai, preguntas. badakit galderak egin behar dituzuela, Quiero dar las gracias a eskerrak toda eman una nahi serie de personas, dizkiet pertsona batzuei, a Susana de la Sierra, Susana que de fue la primera Sierra, directora del bera ICA, izan zen ikako lehen a lehendakaria, Lorena González de a la que Olivares, tengo, aprecio, se estimatzen comió baitut, bastantes marrones, nahiko marroi jantzituen, ni bezala, a Oscar Grafenheim, Oscar Grafenheim, a José María Lasalle, que Jose era Maria abogado, Lasalle, gorrotatu egiten zuten batzuk, a Fernando Benzo, el actual Fernando secretario Enzo, de Cultura, egingo kultura idazkaria, a los dos ministros, a José bi Ignacio ministroa, Bert y Jose Javier Ignacio Méndez de Bert Vigo, eta Mendez de Vigo, a dos abogados que bi ustedes no abokaturi, conocen, a zuek ez Carlos Martín y a ezagutzen, Miguel Carlos Ángel Martín eta Albaladejo, Miguel Ángel Baladejo, de Antena 3 a Antena Miguel Ángel, Iruti, perdón, Antena a Miquel 3etik, Lejarza, Mikel a Egarza, Mauricio Carlotti, eta Mauricio en Carlotti, Mediaset, a Aguilán Barruá, Mediaset, Paolo Aguilan Barrua, Basile, Pasoro Basile, en RTV, a RTV, los dos presidentes bi de la corporación, presidente, korporazioko el bi último José presidente, Antonio Sánchez, azkena Jose Antonio Sánchez, al actual director de TV, gaur a egungo los TV-ko anteriores, zuzendaria y a alguien que aurrekoak, ha estado eta como nexo de unión, batasun es gisa jokatu Fernando duen pertsona bat, López Puig. Fernando López Puig. Quiero agradecer a los que me votaron cuando me Eskerrak eligieron, botoa eman porque zietenei, yo fui elegido, hautatu nindutenean, zeni hautatu egin aunque ninduten, luego renegaran de naz mí, eta gero nitaz ez ezkaibili, insisto, baina en mi solicitud, berriro esango dut, nire no eskarien, dejéis que muera ez Fapae, utzi Fapa hiltzen, la necesitamos, behar dugu, pero sobre todo baina la batez ere necesitáis. behar duzue. Y no lo Eta olvidemos, ez ahaztu, como dice el Washington Post, Washington Postek esaten duen bezala, la democracia termina demokrazia en la oscuridad. amaitzen da Vale. iluntasunean, Las bukatzen da. preguntas. Galdera, Habréis observado que no he dicho konturatuko nombres, zineten ez dudala ezer esan. pero quiero preservarlo. Zeinek konspiratzen dute eta zeinek intrigatzen dute. Zeintzuk egiten dituzte. No, nada de eso me parece Ez que ez es da hori. más.
Si estuviesen aquí, a lo mejor hemen podrían defenderse, zeuden, gritarían, berbat dirían que defendituko no, lirateke esango pero lukete es un ezetz, ejercicio periodístico baina kazetaritza para buenos periodistas ariketa como bada, tú, zu bezalako kazetari que batentzat, os podéis intentar saia averiguar zetezkete quién es quién. jakiten zein dan Pero zein. bueno, Baina, bueno, hay muchos testimonios y baina muchos testigos, lekukotza y, asko por lo tanto, daude, yo prefiero, eta nik nahiago dut, y lo he hecho, eta egin dut, porque como a mí me han atizado bastante zeni nahiko estando jo ausente, naute sobre ez todo naizenean estando egon, ausente, batez ere cuando estaba ausenteo presente no me naizenean, lo decían, aurrean egonen etzeten a esaten, mí no me gustaría hacer lo mismo. eltzedake gustatuko gauza bere egitea. Eskerrik asko, arratsaldeon. Señor Colón, orduan ze situazioan gelditzen da FAPAE? Bazoaz FAPAEtik, lehendakaritza usten duzu, nora gelditzen da El erakundea? organismo queda, Erakundea digamos que siguiendo esos hemen estatutos surrealistas. dago estatutu jarraitzen da, lehendakaritza estatutu surrealista hori jarraituz. Convocado ya y Deitu da jadanik, el comité eta electoral sortu da de hauteskunde FAPAE. batzordea, Ese comité electoral FAPAEn es el que toma el mando horrek hartzen du de todo lo agintea, que es las elecciones. hauteskundetatik, Y el eta presidente, en este presidentea, caso kasu concreto, honetan he ni pasado a ser pasatu presidente en naiz funciones. jardunean dagoen presidente Entonces, izatera. yo estaré en funciones hasta el día que haya un presidente Jardunean nuevo, egongo naiz presidente berri bat egon arte, eta ari pasatuko dizkiot ustezko presidentetza botereak. hay toda una Hor especie, dago hay un cronograma de lo que va a pasar a partir programa de bat ahora. gertatuko Hay den que hemendikan presentar aurrera, los candidatos tienen que presentar hautagaiak programa aurkeztu behar dira, electoral, hautagai horiek hauteskunde programa bat aurkeztu behar dute, tienen que, eta yo pretendía o me gustaría niri gustatuko que hubiese un litzaidake cierto debate eztabaida ere egotea, electoral, que la hauteskunde gente explicase, egotea. los candidatos explicasen qué quieren Hautagaiak hacer, azaltzea por qué, zer egin cómo nahi ven duten, cada una zergatik, de las cosas, egin nahi duten gauza bakoitza, y llegaremos a eta iritsiko gara la votación. hauteskunde Si no recuerdo botoa mal, ematera. la fecha de Okerez banago, hauteskunde data, estaba previsto como para aurreikusita zegoen azaroko lehen asterako azaroaren zazpian olako zerbait. derivado. Porque el censo tiene que Erroldan, gainera egin behar da, elkarte bakoitzera bialtzen da errolda, eta boto emaileak egon ditezke errolda horren kontra, eta bar, eta bar. Beraz, ezin da data itxi bat izan. Kolon jauna? ¿Tiene claro que no se volverá a presentar? Argi duzu etzarela aurkeztuko ez badago beste hautagairik eta baldin balego bazer aurkezten badakizu nor joan diteken zure ordez? No sé quién puede presentarse. Ez dakit zein aurkeztu diteken, ez A dakit. día de hoy, lo que Gaur sí sé es egun que yo no me quiero presentar. nik badakit ez dudala aurkeztu nahi. Porque quiero ser un Batez elemento ere de diálogo. elkarrizketa elementu bat izan nahi dudalako. Se ha polarizado Eta todo. ematen du dena polarizatu egin dela nire irudiaren ondoan, nik ez dut gogorik diskordia elementu bat izateko. Ez dakit zer gertatuko den, eta hurrengo egunetan Lo iremos viendo. ikusiko dugu. Ramón, buenas tardes. Ramón, arratsaldeon. Para no quedarnos en lo que, a juzgar por el relato que has Kontatu duzuna hecho, ikusita, es aparentemente una lucha por el poder. ematen du interna boterearentzako borroka, botere borroka bat egon dela FAPAE barruan. Zure esperientziatik urte hauetan guztietan ikusi duzunez, eta kontatu duzun guztiaren arabera, eta a las que has hecho alusión, aipatu dituzun intriga hori guztiak, más allá de la estructura y el funcionamiento interno de FAPAE. barne egituraren Estos años y toda funtzionamendutik esta arago, experiencia, esperientzia hori urte hauetan guztietan, te hacen a ti personalmente egiten zaituzte, pensar o pentsarazten dizute, hacer algún tipo de reflexión autocrítica. autokritikaren bat egin dezakezula industriaren ekoizpenen, industriaren inguruan, Espainiako zinemaren inguruan. Hay algún tipo de reflexión Hau da, badago autocrítica de los productores autokritikaren bat ekoizleen aldetik respecto y del papel zinemari que están buruz, jugando los eta ze productores en la eginkizun industria del duten cine español. Ya sé industrian. que una cuestión es las Badakit películas que los productores gauza hacen, badela otra cosa. ekoizek egiten dituzten otra filmak, cuestión eta puede beste ser gauza bat las izan daiteke, críticas
ze intriga egon daitezkeen zuk aipatu dituzunak. Baina, gauza hau denak nahastuak daudenez, eta batzuk egiten dituzte pelikula gehiago, eta beste batzuk gutxiago, edo ezin dituzte egin, eta hortik datoz seguruenez zinemak bizi duen zerbait badago, gogo eta autokritiko bat egiterik paparen aldetik? Hemen badago zerbait ez dena oraingoa, aspaldikoa da. Hemen badira ekoizle batzuk lortu dutenak ikatik zuzendariak botatzea, eta zuek badakizue. Eta bada ekoizle bat zuzendari emakumezko bat ikusten zuen bakoitzean, ikakoa mehatxatu egiten zuen bota egingo zuela. Ez baitzuen lortzen gauzak izatea behar nahi zuen bezala. Beraz, guk isildu ditugun gauza asko jasan ezina dira. Naiz eta ekoizlea guretzat atsegina izan, eta ondo erori guri. Hori ez da asumiagarria. Bi. Nik autokritika bat egiten dut. Uztailaren 25ean, Santiago Apostol. Bilera bat deitu nuen Madriden. Prestatu nahi genuelako ikarekin ikuko genuen bilera. Guk ikusten genituen gaiei buruz hitz egiteko. Gure ustez hitz egin behar genituenak. Elkarte batek erabaki zuen ez joatea. Bilerara ez joatea. Eskubide zuen, ez joteko. Ez zuen erabixatu, ez zela joango, eta bar, eta bar. Beste elkarte bat, batek esan zidan, esan didate zu gainberan zaudela, eta ez zaizula kaso askorik egin behar. Eta hirugarren elkarte bat, non teorikoki nire etxai bat dagoen, eta egia esan ondo ematen ez berarekin bi gauzetan bat geto zen. Eta horrek aipatzen dut, ze bere argudio bat erabiliko dut. Berak esaten zidan. Ara, zinema, egia da, bada gauza bat oso urduri jartzen hauena esaten zuen. Atzo, esate baterako, edo duelagun batzuk, bilera batean, edo ekoizekin egindako topaketa batean, proiektua kontatu bordez, ari ziren kontatzen zen puntu kopuru zuten ikako laguntza lortzeko. Eta hori perbertsio bada. Eta egia da perbertsio bat dela, baina ark erantzi zuen argudio bat. Denok bat gentozena. Bai, egia da, zinea hobera doala, gehiago fakturatzen dugula, baina berak esaten zuen. Esan, 2017ko ze film pasako den zinemaren historiara. Horren diketzen, 1993ko uda estrenatu. Hori da ere gure buruari galdetu behar dioguna. Ez bakarrik ea industria ondo doan, ea fakturatzen dugun, ea emaitzen kontua ona den edo ez. Hori badakite ikan eta dakigu guk ere bai. Eta hori etzaile gustatzen ekoizle batzuei. Nahi dutena kontrolatu martxa legislatiboa edo arauzkoa. Fapaek badu abentaila handi bat, hau da, handiak biltzen dituela eta txikiak ere bai. Hau da, telebistako ekoizleak ere elkartzen ditu, baita ere publizitate produktoreak. Hemendikan gutxira aurrekusia zegoen errealitate virtualeko ekoizleak ere elkartzea. Ez bakarrik zinemako onenera edo ezagune horiek. Beraz, ondo dago denen artean hitz egitea, eta ona da erabakiak hartzea denen artean, bai?
Esa es la gran ventaja de Hori da FAPAE. FAPAEren Sino porque como hay un presidente abantaila que handia. no me Eta gusta ez, gustatzen ez y no zaidan hace presidente lo bat que dagoelako, queremos, eta ez duenako egiten guk ez duguna voy. nahi, ni banoa. es de un egoísmo absoluto. Kriston Por egoismoa eso yo da digo, hori. me voy, Beraz nik cuando esaten dut parece que ni el banoa, problema soy yo, ze ematen du no arazoa ni quiero naizela, ser más ba problemas. ez Yo dut lo arazo que sí gehiagorik tengo muy eman nahi. claro Nik es oso argi cómo dudana es da, esa distribución nola interna den banaketa de barne favores. mesedeak banatzeko modu barne Dejémoslo hori. porque eso Baina da utz para dezagun, una indagación. ze horrek ematen du Y voy a ikerketa decir baterako algo eta también. zerbait esango dut ere bai. Buena parte o la mayor parte de los productores españoles, o Ekoizle casi espainol todos, gehienak, ¿vale? Por tanto, no tiene sentido el ez que du zentzurik, 3 o beraz, 4 o 3 una edo 4 docena edo dozena batek líen aún más la situación egoera gero eta gehiago de la korapilatzea industria industria, ikusentzunezko industrian. Mikrofonoa, mesedez. Andaban. Buenas tardes. Arratsaldeon. Digo mi nombre porque Izena emango dut, ze etzai enezu ezagutzen, baina kontuan izen ni Ramon Vallores, proako lehendakaria da. Mila esker ni aipatzegatik federazio bat gea, ez elkartea, ikusentzunezko arloan lan egiten dugu, estatu mailan. es que no quería hoy para nada tomar la palabra. Enuen hitza hartu naiz FAPAEren eguna da, momentua da. Baina pertsonalki elkarri diogun afektuaren ondorioz, askotan aipatu dut. Aipatu nahi dut, nire ustez gaur akats ikaragarria egin duzula. En marchar de esta forma. Horrela alde egitean, ze gaur egungo momentu batean, non oso momentu komplikatu da den zinemarentzat, oso momentu komplikatu da ekoizlearentzat, eta inoiz baino gehiago uste dut, eta zinez uste dut deno batera egon beharko genukela orain. Ematen ari garen mezua, FAPAEN ematen duzue, mezua uste dut akats bat dela, akats estrategiko handi bat. Hori esan ondoren, behar bada ados egon ninteke esan dituzun gauza askotan, ze FAPAEN egon gera. Eta lehen laurtzatatik bi elkarrekin egon ginen, eta horregatik nahian alde egin genuen. Baina behar bada alde onena da alde egitea alduzunean eta ez modu honetan. Bihar egunkaria irakurtzen dugunen emesan den guztiarekin ematen du arraun egin behar dugula, baina arraun egin behar dugu ez dakizue ez da nola. Bihar egin beharko dugu arraun doblea eta horrengo hilabetean ere bai. Hori esan nahi nuen zuri dizuen afektuarekin, baina nik uste dut gauz oker zabiltzela. Gracias en cualquier... Raimon. Mon, eskerrik asko esan duzunagatik. Askotan planteatu duiot nire buruari zer esan behar nuen, agian jun ninteken isatxa hankartean, baina... Baina esango dizut ere bai, eskatzen didazun hori, pertsona interesatu batzuk, isiltasuna nahi dutena, eskatu zidaten, agindu zidaten, ez hitz egiteko eta ez ere esateko, eta nazkatuten hau. Venga. Mikrofon hori gabe ezin dugu itzuli, barkatu. Bueno, arazo hauek FAPAEren artean, zinemaren emaitza, hobeak dira baino lehenago, pantalla kuota, hobetu da, ikusten ari gara filmak, arrakasta gehiago dutela, gustatuko litzaidake, balorazio bat egin dezakezun horri buruz, sektore nola dagoen. Hemen ikusten ari garena da, film batzuk arrakasta handia dutela, eta ematen dutena mugitzen dutela, eta zailtasunak daude film txikiagoentzat bere tartea hartitzeko, baita ere ikusiak izateko. Gustatuko litzateke baloratzea hori. Bagoa zinema aberats batera, oso ondo funtzionatzen duena, eta aurrekontu oso apalak duen zinema, eta etengabe kondenatua dago sufritzera aurre ateratzeko.
Juan, yo esa valoración la he hecho casi cada año. Juan, nik balorazio hori ia urtero egin dut. Casi desde que llegué en el 14 Etze, ia iritsi nintzenetik, 14an hasi zen Espainia zinemaren aireratzea eta telebistak adegi esker izan zen. Eta zinema komertzial bati esker izan da, lehen egiten ez genuena. Eta bapatean zinema hori ikusleak ikusi egin zuten. Nik esango nuke Espainiako zinemaren alderdirik onena dela pertzepzio aldaketa. Hori egin da, aldaketa hori gertatu da. Espainiako zinemak merezi duela dena ez dela gerra zibilari buruzkoa. Hori zen beste falazia bat erabiltzen zena Espainiako zinemaren kontra. Nik uste du lan hori hor dagoela, lan kolektiboa dela, industria osoarena. Ez bakarrikeko izlena, baizik eta baita ere banatzaileena eta erakusleena ere bai. Beraz, pantalla kuota handitu da, dena junda hobera, eta hori bere alde honean jarri behar da, 4 urte hauetako alde honean. Ez dut esan, zer duen inork esaten nahi, zu apuntatzen zea denera, baita taldearena den horrela, eta nola aurrek urtetan aipatua nuen, enaiz ausartu oraingoan esatera. Entre una de las acusaciones que egin duzun salaketen artean bat zen ustelkeriaren itzala idazkari baten ezaketu ondo kargua. Nire galdera da, zergatik esaten duzu orain jardunean bat zaude eta ez azken 4 urteetan denbora izan duzunean ez dut ulertzen zergatik unea orain den eta 4 urte hauetan ze gertatu den ustelkeria itzar hori baldin badago, ez nik galdetu dut, nik ez dut esan. Ez, galdetu du zen putetaraino den ustelkeria edo ez, bueno, galdera hori, baina presidentea zaren aldetik, bueno, galdetzen dizut, zergatik esaten duzun orain, eta mehatxu hori baldin badago, ze gauzak ez dira aurkitzen lehen egunean, baizik eta pixkanaka ikusten zoaz, denbora igaroala, gauza batzuk, gaizki dutze zaizkizunak. Nik ez dut esaten ustelkeria denik, eta berriro esango dut argi geratu dadin. Nik esaten dut funtzionamendu hori anomaloak direla, eta mai gaina jartzen ditu dela. Kolon jauna. Esan da guztiarekin ni pixka bat triste eta harrituta gelditu naiz. Niri ere gustatuko litzaidaken alderantziz egitea, bai politagoa izango zen alderantziz. Baina izan gaitezen optimista, zezuk aipatu duzu elkarrizketa jar gaitezen kasu batean. Hau da, ongo inspiratzen dutenak afareten biltzen direan, bueno, arkitu ditzakegu elkarrizketa bidea, baina ze gairen inguruan. Zein gairen gainean dialogatu behar da. Eta zen izango litzateke zure iritziz katastrofe hau saiesteko moduan. Hau da FAPA desagertzea, hori saiestu diteke. Zer egin genezake imaginatu orain jendeak esatea, bueno, elkarrizkatu dezake, baina zeren gainean. Neri agindu diate zordunen konkursua egitea FAPAen, ze hor zerbait gertatzen da. Nik uste dut zordun konkursua dela egin behar den azkeneko gauza. Bat, bi, nik elkarrezketa esaten dudanean, badaude gauza batzuk hitz egin ez direnak. Eta hor badira FAPAeko batzordeko kide batzuk 8 urte daramatenak hor. Eta gauza bat ebatzi behar da, hau da demokrazia zuzenagoa sentitzen dut esatea, posizionamendu politiko horretan. Hau da, ezin da Espainia osoko ekoizleak ez jakitea zer egiten duen FAPAen, FAPAera ez etortzea ze suertea baldin badute, bere elkarteko presidenteak joango da FAPAera, eta itzultzen denean bere lurralde horretara, kontatu egingo die urrengo bileran ze gertatzen den FAPAen suertea baldin badute.
nosotros nos hemos encontrado aurkitu hace dugu, mucho orain dela gutxi, con que algunos productores ekoizle batzu galdetzen dizutela, eta zeiten dezue fapain? Zertarako balio du fapaek? Claro, comidas, Bai, cenas, bazkariak, afariak, ez, hori ez da. trabaja Lan mucho egiten da, asko, y sobre fapain, todo hay que eta batez pensar ere mucho. pentsatu behar da asko. La gran ventaja de FAPAE, Fapaeko abantailarik para mí, handiena para un niretzat, presidente, presidente batentzat da, utzi egiten dizula 2-3 urtera begira lan egiten. ¿Cómo será la industria? Nola izango den industria, zer gertatuko den, zer egongo den. Naiz eta egia den gure herrian, erkidego batzuetan erabakiak hartzen dira ia 6 hilabetean behin. Baina, hitz egin behar da, hitz egin behar da. Zeratik hitz egin behar da? Ze nik nahi dut, alde egin duten elkarteak ere, itzultzea eta esertzea hitz egiteko. Ikusteko zer egin behar den etorkizun hurbilean. Los de la FIAP, que están en... FIAPekoak Bruselan daude, galdetzen dute ze, iritzi duzue honetaz, ez dugu pentsatzen. Nola ez duzuela pentsatzen? Ez dugu pentsatzen, ze inor ez dago orain pentsatzeko. Esto, bueno, no sé si te he contestado. Zeket erantzun dizuden. Erdizka. Bueno, nik uste dut eseri egin behar dela. Hemen esan elkarrezketa ez. Nik uste dut interesdunak asko direla. Industria da oroar. Nik beti esaten dut FAPAek teorikoki ekoizle federazioa dela, baina ekoizleak nolabait dira laburpen bat edo motor bat industria. Eta egia da FAPAen gidoilaririk ez dagoela. Baina gidoilariak eta ondo egiten dute ez gaen eta egotean, baina ikusiko da FAPAeko ekoizlek erakutzen duten arabera, beraz konexioak ez diain laburrak. Berriro galdetuko dut, baina prentsa aurreko honen ondoren ematen du FAPAren kontra dagoen harritu egin zaituna. Eta harritzen hau probatik egon da, harritzen hau FAPAen arkitu duzuna zarritzea. Detaile txiki bat, espedientea lehenago zibertzuten, lehiatila iruzurrak, A ver si me voy a comer también el fraude de taquilla. Bueno, ia ere hori jan behar dudan, hori lehen ere bazegoen. Beraz, imaginatu dezakezu zer egon zitekeen, edo harritu zinen, kargura eritxe zinenean argutu zenuenaz. Nik uste dut lehiatilako espedienteak eragin handiagoa duela banaketarekin, ekoizleekin baino. A los productores o a determinados productores españoles no les afecta. Hainbat ekoizleri ez dio eragiten, baina egia da. Hay cosas que badira gauzak, aurkitzen dituzunak, esate baterako, en julio del 17, 2017ko uztailean, yo he conocido una cosa nik ezagutu nuen gauza bat 2013an ekoitzia. Eta hori gertatzen da alde guztietan, edo toki askotan. Eta kontuan izan beharra dago. Oso erresa da pentsatzea dena daukazula eta dena aurkitzen duzula artxiboetan. Guk FAPAen berregituratu izan behar genituen hainbat espediente, eta benetan eromena izan zen, baina egin genuen. Argi gera dadila, egon eman behar bada kexa irutuko zitzaizuen, baina goera hori da. Eta nahi nuke FAPAek bizirik irautea. Eta nik egin dezaketan guztia egingo dut. Galdera gehiago? Ez? Eskerrik asko denoi.